Kaixo kuadrilla, gaurko hontan ikasiko dugu gure emailien nola jartzen sinadura, bai? Hortako emaila sartu berdeu, emaila sartze deunin, jun berdeu ezarpeneta, bai? Ezarpeneta sartze ganien eta aldaketan batite deunin, adibidez hizkuntza, bai? Jartze du euskeraz nahi deula, bale. Eta gero jutegea bebera, hemen daude adibidez, zenbait mezu nahi dituzun batea ikusi, eta jute balimagea bebera azaltzezagu sinadura, bai? Gu balimadakeu sinadurarik gabe, orduan etzaigu ezera azaltzen. Sinadurakin jartzea alimadeu, guk hemen idazte deuna, hemen daukeuna, guk email bat idazte deun bakoitzien, hau azaldukoa, bai? Orduan, ja hori da honien, hashtagak beraino, gorde aldaketak, eta aldaketak gordetakun berrize kargatzen zaigu emaile. Orduan, gu ja email bat idaztea juten baldimagea, ikuste zutenez, ja ertetzeigu azpilen sinadura horrekin, bai? Eta era horta, guk email bat idazte duen bakoitzien, hartzaileek hartuko bi aldudionan izenakin, hemen azpilen jartze ditugun datu guztiekin, eta ikastetxeko loguekin, gehi agenda hogeita batetiken, bultzen nahi deun, ingurumenai laguntzeko, ez imprimatzeko, ohartxo batekin. Hoiz izan gaurkoa, eskerrik asko.